honek baditu momentu gozo ta gazi ugari. Dirua ez da, dirua ez da arazoen aholkulari. Da bizkarra ematen dizunean ukile zaiozu ipurdia. Irribarretxu aurrera zure jarrerarik onena. Bideok errartu baduzu lagunak ta familia zain. Irten bidea, ondasun ugari izatea, asetzeko da bideokerra. Abestionen mezua jarrai bidea. Arazo bat jaurre egitea, laguntza eskatu eta hore ustea. Eutxior, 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 eutxior. Eutxior, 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 eutxior. Bidetasuna, bideko harrien aurkako armarria. Dirua ez da garrantzitsuena, maitasuna zure lagunik onena. Lagunak ondoan izatea, hori baide. Fideltasuna, bideko harrien aukako armarria. Fideltasuna, harri guztien aurka. Lagunak, familia, horiek dira zuta bea. Eskoetan, zure etorkizuna. Zaindu beraz zure oinarria. Eutxior, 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 eutx